gonbidatua, eibartarra. Neri jarri zidaten paperetan esaten zuen gipuztarra. Eta gero, eibartarra zala, konturatu nintzenean esan duen, hobe eibartarra dala esatea. Ze eibartarrak die, ez dira gipuztarrak, ez dira eibartarrak, ez da, orduan. Ondo indozu, bai. Jon Alonso eibartarra, enpresa gintza ikasketak egin ditu, baina beak musika barneran dauke, barneran darama, musikari gazte, baina batez be talento duen oso musikari ona da. Orain arte, telebistan agertxagatik, estanda lehiaketan agertxagatik ezaguna da, baina hemendik aurrera asko ezagunagoa izango da. Urrengo astetik aurrera, goazen telesailaren 12. Denboraldia hasten dalako, eta bera horra agertzen dalako. Hau da, uda osoa eman do Basakabi famatuan, grabatzen, abesten, Basakabin hor egon da, orduan jakin dezazuela, orain egon direla aurrestrenaldiak hainbat hirietan. Igande hontan Makusi plataforman hor ikusgai egongo da, baina batez be urrengo ostiraletik aurrera, oda azaroak 14tik aurrera, ETB batean, ostiralero horri izango du gure Jon. Beraz, oraingo eta etorkizuneko musikari bat ezagutzeko aukera izango gu, berari emango diot hitz, zenaizta gaztea izan, asko du kontatzeko. Jon, zure aditza. Saiatuko naiz. Bueno, eskerrik asko. Arratsaldeon Gabon dan hori, eskerrak bebai emon ere izenian. Notauko dozue ja lehengo 5 hitzak bota ditut eta dakate ibartarra sartuta barruan. Orduan, desbiatzen banaiz asko euskalkisakin, atentzinoa dituta, saiatuko naiz, batura jotzen pixkat. Komentatu dau, guazen, estanda lehengo, guazen era helduko naiz, baina guazen era heldura arte, 22 urte ditut, baina, bueno, inditut gauzak eta bidia luzia izan da. Orduan, hasieratik hasiko naiz. Nik igual bai bota biot pixkat esperientziatik eta nire bizitza pertsonaletik, zeba hori dakat kontatzeko, orain goz. Herri txiki bat, eibar txikiz esango dut, baina, hemen abuelako. Txikitatik egisa da nere gurasoekin, bai eukidogula familizan musikan gertutasun hori, aitona batek perkusinua banda baten, beste aitonak rantxerak, baskari eta afari guztizetan, eta nik musikakin ez hasieran, baina nere gurasuen saiakera bat izan zen, ikusteko abertze ingonean nere bizitzakin, estraskolarretan eta abarrez. Zeba nik futbola, baloia bi hanka ditut, eskumakuak eta eskertizan naiz, orduan da 14 saia. Hasi ginen hor bilatzen, lehengo rugbisa, gero waterpolua, gero eskubaloia, gero bestia, eta esan egon, igual, musika eskolara apuntako naiz, ez dotela erabili bihar nire gorputza esetarako. Eta jun nintzen musika eskolara bere momentuan, solfeo ikasteko, eta gero instrumento bat aukeratu behar neban. Aukeratu neban instrumento bat izan zala pianua, bere momentuan, hori, ez neban ezagutzen norarte jun alzanez instrumentua, eta gero ezagutu neban beste instrumento bat zala gure ahotsa. Beste instrumento bat da, bere teknikakin, bere teorizakin eta bere ikasketa guzti horiekin. Orduan, horra zinintzen lehengo abez batza txiki baten, kriston talde politxein genduan, egisa da, izan bidotela, ginala abez batza bat nahiko atipikoa. Imaginatzen dozue, abez batza entuterakoan, ikusten dozue, Elisa baten, karpetatxuakin, eta, guk ez karpeta, ez toga, ez ezebez. Abesti ezagunak, gehienguak euskeraz, zeba uste dut, nik uste dut horre euskerak eta musikak, papel oso garrantzitsu bat eukize bala nire hasiera horietan. Koro txiki horretatik koro gazte batera ineban salto, hor zegoan kantera bat moduan eta ibilbide bat ja. Eta, Eibarko koro gazteak zekan tiroi nahiko. Ez dakit hojapidei lehiaketa ezagutzen dozuen hor ETB baten, irabazi zeban Eibarrek publikuan sari hori, ez zeban irabazi lehiaketa, baina Eibarrendako irabazi zeban eta lista. Eta, ikusten zenduan horre gaztiak, abesten, eta horre, Miramongo platoietan, eta arropa, eta abestu, eta dantzak, eta bestia. Eta ni ume txiki moduan, esaten eban, igual egunen baten, gustauko jatan eltzia, eta
Egisa da momentu baten, hobi bilakatu zala, aparkaune bala hor, bereziki unibertsitatera heldu eta momentu hori aukeratu jadozuna, nundik eraman bizitza. Zuk aurrezkuntza entzun dut, nik bere momentuan esan eban segurola, el que vale, y el que no pa ade, nik ade, enpresagintza, esaten eban, ez dakit marketing, zenbakixak, ez dakizak, bueno, enpresagintza namaitxun eban. Aurrek urtian namaitxun eban enpresagintza, posik, badakat bebai hor profesiño bat esango dut, eta ikasketa minimo batzuk, koltsoia, ero plan B esango duten, nik uste dut musika mundu eta ez dotingo saltoia aktore munduari gero helduko naizela, porque horrek bia dau mintzoka bat ez bost, hitz egiteko aktore industriari buruz. Baina, bueno, heltzen da momentu bat, ja, nik ikusten dutenan ere burua, abez batzan pixkat kanpo, karo, jende gaztia sartzen dalako. Eta ni ja esaten dut, ostia, veterano, ja, igual, junin behazara. Eta hasi behazara zure, bakarlari bidia bilatzen nahi badozu, ero musika erabiltzen denpora librerako, eta bar, ez? Jo, eta derrepente heltzen jata mezu bat, montau da bela casting bat Donostiko portuan, estanda lehiaketarako, han ezagutu nitxun hemen erro taldia, bea eta bar. Esango tzuet ustaiako geta marsala, 2008. 2008 lau. Igual 40 gradu itzen zeban, Donostiko portuan, eta gegoazen hor kolan jarritxa, hogetan mar 40 pertsona, aurrera, abestu neban, esan ziguten, pare bat abesti prestau. Ni pare bat prestau nitxun, junginan, pare bat abesti, 2, 3, 4, 5, 6 eskatu zosten, eta udara guztia, pasau genduan, beldurrarrekin dituko digute, porque kastinako landira, normalian baietzekua emateko kostatzen da, ez eskua, ez espero inoiz, ez dabe deituko. Orduan, justo amaitzu zan uda, nila bueltatzen nintzen ere ofizina lanera, eta derrepente dei bat, oie, estandako casting finalerako hartu zaituztegu. Ez ja programarako, baizik eta beste casting bat, venga, vale. Bigarren castingera junginan, nintzen Bilbora, ingenduan bigarren kastina, eta esan ziguten, 20 sarie, 12 sartuko sarie, oza, 8, etxera. Kastina ondo juntzan, egisa esan, barruan egon nintzen, 10 gala inzitsugun, astetik astera, izan ziren 2 hilabete, nik nire lana pizkat estan baila ganean, orduak alde batera utzi nitxun eta zentrau nintzen estanda horretan, astetik astera, abestiak tokatzen ziren, mota guztietakoak. Ezagunak, ez ezagunak, baina bai ikusi neban estanda programan, eta gero, Euskal Telebistako beste lehiaketa eta programa batzutan, badauela zehose politxa olakoetan, eta da, nire herri izan gertau jatan, nire lagunekin, nire gurasoen lagunekin, zala azteko momentu bakarra, familiak eseritzen ziranak ikustera, telebista, euskeraz, eta gainera, zehose gez, en komun, porque, gainera lehiaketa bat zan. Zein gustatzen jatu zuri, zein doia etxera, zein geratzen dan, imaginauko dozu etxe bakoitzian, favoritok eta hori. Eta, jasone ban jendian partitikan kriston bezarka da bereziki herrian, da momentu bakarra, eseritzen garan alaurok etxian eta ikusten duguna telebista, eta barritzen dugu, hitz egiten dugu, horrengo astian zer, no seke, eta hori ikustia, euskeran inguruan eta musikakin lotuta, niretzako izan zen, oparietako bat, zeba, ez neban irabazi, hori da spoilerra. 3 geratu nintzen, baina, esaten dut bebai, gauzak beti zehose gaitxi gertatzen dirala, eta, nik estanda amaitxun eban, esan eban, ointxe zer itzen dut nire bizitzakin, ez dozu irabazi. Porque, claro, momentu horretan, dana zan, lehiaketa baten sartzen zara, dinamika baten sartzen zara, kriston lanketa itzen dozu, eta nik uste bai hor, arrastatzen dozula asko, zeba, kamara aurrian, sentimendua geratzen dira atzian. Eta niri pasatzen jatan zehose, zala, abesten neban gala horretako abestixa, eta maitzen neban, eta negarrez azten nintzen, ero barrezka azten nintzen, esplota huitzen neban, eta esnek izan nola gestiona, eta igual ondo juntzan abestixa, eta epaimaikiek, ondo ibilizarazte honetan posik ikusi zaitzugu, eta negarrez azten nintzen, baina nekarako barruan zurrunbilo bat, kamara aurrian ezin neban atera. Orduan, nik uste dut pizkat por el llorón de la edición gogoratuko doztela, baina, San Benito horrekin geratuko naiz eta berdin dozta. Esaten dute moduan, amaitxun eban estanda, eta egisa da nik bere momentuan abez batzakin bebai, esaten dute moduan, ginen abez bat nahiko moderno,
Orduan itzen zitzugun gauza nahiko guaiak, musikalak, antzerkiak, musikakin lotut, eta orduan, egisa da aktore, grina hori, gogo hori, bebai, hor zegoala. Bueno, orduan, ateratzen eiz estanatik, eta nik esaten dut. Ointxe, sartu bihot nire burua, mazeta baten. Abeslari, aktore, artista, no seke, klaro. Hor, sartu bihazaren un baitzen, zeba, jendiak bezera, zuzeitzen dozu, ero zezara, vokalista, ero talde batekoa, no seke. Ikusi nintxan mundu baten, ez nebala ulertzen, ez zebez, ez nek izan nun sartu nire burua, porque niri gustatzen jata dana, naiz kulo inquieto, eta esan eban, artista jasotzen daudana, eta nik ez dut nahi eseri ezetzezan. Orduan, urrengo hilabetietan, de repente, beste kastin bat heldu zan, guazeneko kastina, eta bar, hori bai, faseska, itxaron, eta de repente bai, maiatzian, barruan zauz. Ointxe gumiazara 3 hilabete Donostira, sartu 13 pertsonakin ez dozuzanak ezaguten ezetariko, eta dakazula 16 urte. Bizarrak endu. Egisa da, hasieratik izan zala joku bat nahiko politxa, zeba, nik ustot, gaztiak ikusten ditut hortik, nik ustot guazen pelikula ikusi dogula gehienguak. Eta nik 2008an ikusi neban pelikula hori, eta esaten eban, osea, udaleku bat abestu, dantzatu, tal, eta oin barruan nau. Ni digo, ostra. Karo, nik esaten dut, ointxe nik naiz, bere momentuan eretako zirana, irati, bainat, ointxe nahi roke, ez? Bere etxian dauen, ume baten dako. Eta ze garrantzitsua dan eukitzia euskarazko fikzioa ikusteko. Nik esaten dut, euskeraz itzen dotoin, euskeraz abesten dotoin, euskeraz antzesten dotoin, bere momentuan norbaitek, liburu bat idatzi zebalako euskaraz, gidoi bat euskaraz idatzi zebalako, eta benetan, sentitzen izela, arro, zentzu horretan, indiralako gauzak, ondikan askoz gehiagoin aldira, eta nik ustot badauela tokia askondako. Baina benetan guazen da fenomeno bat, osea, ni nau flipauta, osea, nik nekan pista nahiko galduta, eta derrepentze sartzen zara, zurrunbilo baten, kontzertuak, aurrestrenaldiak, ez daki zenbat pertsona, eta esaten dut, eske normala da, ez daki ezebez gehiago. Ez daki, ona guatxarraua, bada dauena. Eta ikusi biadabe, nahi badabe euskera zehose ikusi. Gainera, guazenek daka bi komponente, dala musika erabiltzen dabela. Erabiltzen dau Euskal Herriko artisten abestixak, nik esan bihotzut zurin ez dakizun, baina denboraldi honetan abesten dut esianeko nora esean abestia. Bai, txibatu diate, bai. Ego, kasualidadia, baina da, nik uste bai toki bat, gure artian izena emateko, gure artian laguntzeko, eta benetan nik uste dut guazenek dakala kriston labore politxa, eta, nik puntu horretatik nau disfrutatzen bai, zeba, aktore lanetan lehenengo aldia zan, eta nire beldurrekin joan nintzen, ez? Baina zara, Jon, sartzen zara atetik, jartzen dutzu gorro bat eta arropa bat, eta ja, roke zara. Orduan benetan, nik hemendikan luzaten dutzuet, hori bai, baloratzia bereziki, itzen dira la gauzak, estanda bai moduan, itzen dira YouTubeko kanalak dauz euskeraz, osea, eske gaur egun bilatzen badozu, badauz gauzak euskeraz. Eta nik uste dut hor dauela klabia, gure etorkizuneko belaunaldiak, ikasten zagozien jendia, zeba bai promo pizkat ingo dut, nik uste dut guazen dela, modu errez bat euskaraz hitz egiteko eta ikasteko. Zeba tramak nahiko errezak dira, poliki hitz egiten dugu, zeba umiek ulertu biak gaitxuste, eta nahiko simple, zeba ez dugu erabiltzen hitz oso bereziak, eta nik igual horre aukera politxadaka zuen norbaitek erabili nahi badau ikusteko erantzuteko. Orduan nik hemendik, eskerrak emo bai olako guniak sortzen dituzten jendiari, zeba guri ahotsa ematia da, gure arteko rekonozimendu hori, gure arteko goraipapen hori, eta bereziki, hori, nik uste dut gauzak ingo dirala, jendia badau talentuakin, gauzak itxeko goguakin, eta nik uste dut, zuek ikusle moduan, babes hori ematen badozue, ni bai ikusle izan naiz, eta izango naiz, hemendik aurrera bai, babes hori emanda, nik uste dut, urrengo belaunaldiek bai asegurauta dakatela, olako fikziozko eta olako edukia aukitzia ikusteko. Orduan, hori. Zebez gehiago.